Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Euskal Arkaikoak. Gaurko atalean, 15., 16. eta 17. mendeetako zenbait euskal testu irakurriko ditugu. Koldo Mitxelenak, Textos Arkaikos Baskos izeneko liburuan jaso zituenetatik hartuta. Testuok askotan ez daude osorik, galdutako pieza handiagoen zatiki txikiak baino ez dira. Mitxelenak, beren interes filologikoagatik bildu zituen liburu horretan, baina guk, haien indar eta edertasun misteriotsuagatik ekarriko ditugu gaur hona. Sasoi zahar haietarako lehiotxo bat balira bezala, aukera emango diguna, paisaia estraino eta urrun hartara, kiku bat egiteko. Ikus ditzagun bada, gure aitona mona ilustreen gudu zelaiak, hileta kantak, eresiak, amodio bertsoak. Beotibarreko guduko kantua. Kanta zati honek, goraipatzen du, Gipuzkoarrek nola irabazi zioten beren lurraldera sartutako Nafar armada bati 1321. Mitxelenak Garibait jasotako bertsioa ematen digu, eta argitzen du lehen bertso biak atsotitz modukoa direla. Esan nahi duena, bizitza honetan gauza guztiek dutela bide jakin bat, eta horri eusten diotela mende asko igaro arren. Mila urte igarota, ura bere bidean. Gipuzkoarrok sartu dira Gazteluko etxean. Nafarrokin batu dira Beotibarren pelean. Peru abendainokoaren dolu kanta. 1943. Kantu hau, Erdiaroko leinuen arteko borroka odoltzuei buruzkoa da. Francisco de Mendieta kontatzen duenez, Peru abendaino ganboatarra, Otxandion hainbat etxe nagusi zuntzitu eta sakeatu ondoren, Aramaiora sartu zen eta 20 etxe erre zituen, tartean Mendiola dorrea. Joanez Mendiola kanpoan zen orduan, baina jakin bezain laster, berea defendatzera etorri zen. Erasotzaileak, baina, alde eginda zeuden, eta Mendiola haien atzetik abiatu eta zenbait ganboatar hil zituen, haien artean Gasto Apala. Orain entzungo dugun kantu zatian, Peru abendainok bere dolua eta mina adierazten ditu Gasto Apalaren heriotza dela eta. Izugarri indartsua den irudi baten bidez. Oin azpiko lurra dardarka sentitzen du, bai eta gorputzeko alde guztiak ere. Izarragatik gora eltzian joiala, jaun Peru abendainokok esala.
oinetako lurra hau jabiltikara, gorputzeko lau haragiok berala. Hoi aldi oneri albanegien para, barriz ez nendorke aramaioko kontrara. Mendiola, hilde ustak gazto apala, bere laguntzat beste asko ditubala. Mondragoeren erreketaren kanta. Mitxelenak dioenez, kanta honek gogoratzen duena gure herriko leinuen arteko borroken gailurra da. Nola Peru Belez Gebara Ganboatarrak eta beren aldekoek zu eman zioten Mondragoeri 1948an. Nola han inguratutako oinaztarrak alegindu ziren Mondragoetik irteten. Zelan galdu zuten borroka, eta nola hil ziren Gomez González Butroekoa, dirudienez, bere bandoko batek traizionaturik, haren seme Juan, haren loba Presebal, eta beste asko. Kantaren hasierako bertsoak, oinaztarren ikuspegitik egindakoak dira. Galdidila untzueta eta bergara, Zaldibarrek bere partea debala. Aramaio, sua kerre azala, ta sumi azala guraiarra, zerren zeure jauna, esentzanen para. Urrengo bertsoak, berriz, Ganboatarren ahotan ipinetakoak dira, eurek hildako Gomez Gonzalezen memoria galdu ez zedin egindakoak. Gomez handia han zanarren, han zan Presebal bere, bai Joanikote bere, Madalenan han eidautza, biola trompeta bage. Gomizek asko lagunik, Zabal arabarrik, Giputz ondo ederrik, Bizkaitar urduri gogorrik, Estiatzo bakarrik, zehan daz Presebalilik, Juanikotegaz lagundurik, Xibuluen ospe bagerik, ez urrun malogenik. Argizarrak urten dau, zeruan goian ostantzean. Bergararrok hasi dira, traizio baten asmatzean. Euren artean dioela, erre dezagun Mondragoe, lasterreon sargaitezan kantoeko sartzaikeran. Haen bizarrak ikara zirean, armakaz ezinekien legez ezer, Ganboarrok zu emaitean hasi dira, ta honega urten daude beralan, oineztar barruangoak, zein erre ez zitezan. Gomiz Gonzaluz bertan zan, beragaz Presebalen kaltean, Joanikok eta beste askok eudela parte bertan. Oin arrok zituan luma, hotzaetako jaun gazteak, laster baten igarozan, uraz alde bestean. Ama bereak eza eutzan, semea, zer do korrelan. Zaurietan kuradu eta ama nagotzu oera. Egun behin ur jarruta, Ganboar seme lasterra, are bere lasterrago, abendainu jemotela. Eskerrik asko emaiten deutzat, Andra Santamainari. Bera atxeitzat sartu eta etxera bidaldu nauni.
Juan Amendusen herezia. 1574. Juan Amendus, Miguel Amendus Iruñeko zirujauaren semea izan zen. Umea zela, umezurtz geratu zen, etaren aitona eta osaba berataz arduratu baziren ere, hezkuntzaren bat izan zezan eta ofizioren bat ikasi, badirudi Juan Amendusek ez zuela izan edo suerterik edo abildaderik edo ganorarik aurrera egiteko. Zenide batek denda bat zabaldu zion azkenik Iruñean, baina Juanek kiebra jo zuen eta zorrek itota kartzelan amaitu zuen. Hortxe idatzi zuen guri heldu zaigun haren poema bakarra, Nafarroako artxibo orokorrean gordeta dagoena. Etzipenez betetako olerki hunkigarria da. Baina, gure entzuleen lasaitasunerako, esango dugu baten bat errukitu omen zela berriz ere Juan Amendusekin, ze gartzelatik irten eta gero, aguazil amaitu baitzuen Nafarroako korte nagusietan. Hau da, funtzionario. Hona hemen, Juan Amendusen herezia. Hemen atza ehortzirik, noizbait gozo iritzirik. Erioak ustegabe doloroski egotzirik. Enearima jainkoa gana beldurreki partiturik, lagun gabe, bide luzean, perilasko pasaturik. Onak eta honrak, bertan munduak edekirik. Plazerak, azkenean, atsekabe bihurturik. Aideak eta dizkideak urte gutiz atzendurik, ikustetut, izuririk, arrezi guzia deseginik. Argigabe, ilunbetan, ustel eta kirasturik. Nigar begi bapederak beraldia soroiturik. Niork ere izanen ez du, nik ez dudan partidurik. Enearima duzuen gomendatu, garitatez mobiturik. Zarraizkidate guzi bertan hitzok ongi notaturik. Josafaten baturen gara judizioan elkarreki. Bitarteo, lodagigun, bakea dela guziekin. Bizkaiko amodio kanta, 1609. Kanta honen eskuizkribua, Elorrioko Eliza bateko artxiboan azaldu zen. Mitxelenak nabarmentzen ditu, batetik, euskara arkaikoaren zenbait ezaugarri. Hala nola, ernezitean, aditz forma, ernatu ziren esateko. Eta bestetik, hasierako bertsoan agertzen den egitura berezia. Ene begiakaz bihotzen artean. Adierazten omen duena, ene begien eta bihotzaren artean. Izan ere, kanta honen leitmotifa, begien eta bihotzaren arteko gatazka da. Begiek eta bihotzak elkarri egosten diote maitasunaren, onerestearen, poemak dioen bezala, errua, eta poetak ez dakin hori eman arrazoia. Honela dio. Ene begiakaz bihotzen artean, errenkore handiak ernezitean. Onerestea daukat bihotzean sarturik, linda eder galanpat kausea izanik. Begiratu negion, ta egun batean,
errenkore handiak ernezitean. Bihotza begien dago kerella, sana librea, aekaiti katigazidila, ta atera ebelako bere etxerean, errenkore handiak ernezitean. Begiak deutze gosten bihotzari kulpea, agani jaio zala onerestea, ta gaitirren aditu zerren zirean, errenkore handiak ernezitean. Lope de Vegaren eta Sor Juana Inés de la Cruzen euskal bertsoak. Lope de Vega gaztelaniazko idazle famatuak, badakartza amodiozko bertso batzuk euskaraz Los Ramilletes de Madrid izeneko komedian, 1615 idatzia. Dio Ignacio Elizaldek, ikusi Ainhoa Arosamenak Lope de Vegaz idatzitako artikulua Auñamendi entziklopedian, dio Ignacio Elizaldek, Lope de Vegak Euskal Herriari buruzko aipamen ugari dakartzala bere obretan, eta bereziki, aparteko interesa ageri duela Nafarroako gaien inguruan. Agian, Albako 5. dukearen idazkaria izan zelako Lope. Entzun ditzagun, Los Ramilletes de Madrid komediako bertso politoiek. Zure begi ederrok, enela astana, katibaturik nabe, librea nintzana. Sor Juana Inés de la Cruz euskal jatorriko idazle mexikarra izan zen, 1751an jaioa. Bere olerki erlijiosoetako batean, bertso batzuk tartekatu zituen euskaraz, eta Michelenaren arabera, gaztelaniaz idatzitakoei etzaie interesik falta ikusteko nolako erromantzea jarri oizen euskaldunen ahotan. Poema honetan euskaldun bat aurkitzen dugu Ama Virginiarekin berbetan, erdizka euskaraz eta erdizka gaztelaniaz. Gizonak Ama Virginiari esaten dio, ez diola utziko arantzazutik alde egiten, edo bestela, Bizkai osoa, euskaldun guztiak, alegia, joango direla berarekin, Ama Virginiarekin, zerura zuzenean. Josu Bijueskak Euskonius aldizkarian argitaratutako artikulu batean dio, poema honetan agertzen den euskaldunak ispilatzen duela 16. mendean oso bizirik zegoen euskaldunen estereotipo bat. Alde batetik, aho handi eta arroa, ausartzen dena Ama Virginiari ultimatum bat ematera, bestetik, birauzalea, behin eta berriro juras a Dios esaten du, antza denez 16. mendean oso ohikoa zen birau mota. Euskerari egiten zaion erreferentzia ere estereotipikoa da, hizkuntza motza, gai estena. Bestetik, Bijueskak dioenez, ironiazko erreferentzia bat egon daiteke hemen euskaldunen delako hidalgia unibertsalari. Euskaldun hau oso seguro baitago, euskaldun guztiak zerura joango direla. Entzun ditzagun bada, Sor Juana Inés de la Cruzen euskal bertso hauek. Introducción. Pues que todos han cantado, yo de campiña me cierro, que es decir, que de Vizcaya me revisto, dicho y hecho. Nadie el vascuence murmure, que juras a Dios eterno, que aquesta es la misma lengua cortada de mis abuelos. Vizcaíno. Señora André María,
¿por qué a los cielos te vas? Y en tu casa Arantzazu no quieres estar. ¡Ay, que se va! Galdu nahi, nere bizi guztiko galdu nahi. Juras a Dios, Virgen pura, de aquí no te has de apartar, que convenga no convenga, has de quedar. Galdu nahi, ¡ay, que se va! Nere bizi guztiko galdu nahi. Aquí en Vizcaya te quedas, no te vas nere bihotza, y si te vas, vamos todos, bagoaz. Galdu nahi, ¡ay, que se va! Nere bizi guztiko galdu nahi. Guasen galanta contigo, guasen nere lastana, que al cielo toda Vizcaya has de entrar. Galdu nahi, ¡ay, que se va! Nere bizi guztiko galdu nahi. Milia Lasturren hileta kanta, emakumen bertsoak. Orain atzera egingo dugu kronologian, 15. mendeko kantu bat aurkezteko. Izan ere, bukaerarako utzi gura izan dugu, Xerezaderi hain kutxuna zaion hileta kantu zoragarri hau. Pero abendainokoari bezala, Xerezaderi lau haragiok dabilzkio ikara, bertso hauen irudi indartzuekin aurrez aurre jartzen den bakoitzean. Esteban Garibay jasotzen du kanta bere memorietan. Berak azaltzen duenez, Milia Lastur gazte hil zen, erditzean. Haren senar Peru Garziak berehala egin zuen tratua Marina Arrasolakoarekin eskontzeko, dirudienez, lehendik ere harengana saletuta zegoelako. Milia Lasturrekoaren ahizpak, ez zuen bat ere ondo hartu hori. Debatik Mondragoera etorrita, bere naigabea kantatu zuen bertsotan Miliaren hiletan, antza denez oso ohikoa zen gauza, Garibairen arabera. Bertso hauetan ahizpa hilari mintzo zaio. Lehendabizi, erditu berria den emakumearen zauria deskribatzen du. Sagar errea eta ardo gorria. Gero, bi pintzelada indartsuz, heriotzaren lastasuna. Ahizpa lur hotzaren azpian dago, gainean harria duela. Dio, beharrezkoa dela Milia Lasturrera eramatea. Aita kartalde handia jaitsi duelako menditik Miliaren hiletarako, eta ama, berriz, hilobia prestatzen ari delako. Azken bertsoetan, ahizparen heriotzaren kolpe krudela deitoratzen du izugarrizko indarra duen irudiarekin. Jauzi da zerutik harria, Lasturreko dorre berria jo, eta almenen erdiak bota ditu. Bukaeran, ahizpak salatu egiten du Miliaren senarrak beste emazte bat hartzea, Marina Arrasolakoa. Entzun dezagun. Zerete da, andra erdiaren zauria, sagar errea eta ardao gorria. Alabaia, kontrario da Milia, azpian, lurrotza, gainean harria. Lasturrera behar dozu, Milia, aita jaunak eresten dau elia. Amandreak apainketan obia, ara behar dozu, Milia. Jauzi da zerurean harria, aurkitu dau Lasturren torre barria, edegi dio almeneari erdia, Lasturrera behar dozu, Milia.
Arren, ene Andra Milia Lasturko, Peru Garziak, egin deusku laburto. Egin dau Andra Marina Arrasolako, eskon bekio, bere idea dauko. Bertso horiei erantzuna eman zion Peru Garziaren, hau da, Miliaren senarraren arrebak, Santxa Ortizek, beste bertso batzuen bidez. Bertso horietan, Santxa Ortizek dio Peruk ez duela heriotzaren errorik izan, zeruaren agindua izan zelako. Milia handitasunez bizi izan zela, eta senar txiki eta ederra izan zuela. Atari handiko etxea eta giltza multzo ederra eukizituela Miliak, hau da, aberastasun handia, eta ohore handiz bizi izan zela. Entzun diezaiogun Santxa Ortizi. Ez tauko Peru Garziak beharrik, hain gatz handia apukaduagatik. Zeruetako mandatua izanik, Andrariok ala kumpli jasorik. Gizon txipi sotil baten andrazan, ate arte zabalean oizan, giltza porra handiaen jabezan, honra handi asko kumplidu jakan. Miliaren aizpak beste bertso batzuekin erantzun zion horri, aizpa hilari zuzenean hitzeginez berriz ere. Zeruko mesulariak ez ziola onik egin Miliari. Zerutik abe bat jauzi zela eta Lasturreko dorre garaia jo, eta eraman zituela etxe hartako Jauna eta Andrea, bata lehen eta bestea gero. Etxekoek gutuna bidalita zutela zerura, Andre Miliari emateko. Eta berak, Miliaren aizpak, gorroto hartu diola Mondragoeri. Zigortu omen dituelako Gipuzkoako 3 andre. Berriz mintzo da Milia Lasturrekoaren aizpa. Arren, ene Andra Milia Lasturko, mandatariak egin deust gastoto. Zerurean jauzi da abea, jo dau Lasturko torre gorea, eroan ditu hango Jauna eta Andrea, bata lehen, gero bestea. Bidaldu dugu zeruetara kartea, arren diguela gure Andrea. Mondragoeri hartu deutzat gorroto, Giputz Andra okartu ditu gastoto. Iturriotz kalean, Andra Maria baldako, Artekalean, Andra Otxanda gabiolako, Errebalean, Andra Milia Lasturko. Entzun dituzu Euskal Arkaikoak, 15, 16 eta 17 mendeetako euskal kantu eta poemak. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Winds taldearena. Efektuak freesoundetik hartuak dira. 3 www.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustura egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere,
Xedezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!